Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Berriozarren gaude, nire alboan ekia biodenda dago eta bertan grabatuko dugu gaurko saioa. Produktu ekologikoen inguruan solastuko gara eta horretarako alde batetik Pampi bertako dendaren sortzailearekin egongo gara, bira iparraldeko mutila, ekologikoan filosofia barneratua duena, berak azalduko digu dendaren nondik norakoak, gero baita ere ekoizle batekin egonen gara, Joseanerekin, eta baita ere nola ez konsumitzaileak ere bere papera jokatzen du mundu honetan, ekologikoaren munduan, eta espero dugu gustoko izango duzuela ikusiko duzuen saioa. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan produktu ekologikoaren inguruan solastuko gara eta horretarako Berriozarrera etorri gara, bertan ekia biodendan gaude eta bertako arduraduna Pampi nire alboan, bera iparraldeko gizona. Eta Pampi, geroxo ere solastuko gara ere, ekoizle batekin, konsumitzailearekin ere, baina zu izan zara pixka bat proiektu honen sortzaile, ez? Ez dakit iparraldeko gizon bat, mutil bat, noiz etorri zen Nafarrora, honat, eta nolatan izan duzen pixka bat historia? Aekako binazkatze edo jumelaje zuek diozuen bezala, binazkatze baten ondoren, maitasuna aurkitu eta honat etorri, saltoa egin honat etortzeko bizitzera. Hasieran 2 urtez egon nintzen Aekan, lanean, euskaltegiko arduraduna eta irakaskuntza etzen ez nire egiten nuen gauzarik hoberena, urte bat hartu nuen pixka bat ikertzeko zer egin nezakeen Nafarro honetan. Eta garai horietan zepain ekologikoa kudeatzen, kontrolatzen duen organismoak, ari zen irratian nahiko propaganda eta bere burua ezagutarazten eta produktu ekologikoak eta animatzen jendea. Eta hori egin zidan tilt. Hori da nik gustokoa duena. Garai batean egon nintzelako ere laborantza munduan lanean iparraldean eta hortik atera nintzelako ez konbintzitua. Eta beraz, familiaren, emaztearen familiarekin eta oitzekin eta zer. Eta, lokal bat iturraman bazela eta hasi ginen pixka bat. Formatzen burua eta komerzioa gauza berezia da eta berez ez naiz komerziantea. Hori ze urteetan ari gara solasten, ze urte inguruan? Hori da 1989an. Denboran, ez zegoen dendarik, zegoen bat, hortzadar. Eta ni gauza begiratu nuen pixka inguruan zer zegoen, nun saltzen ziren produktu ekologikoak, konturatu nintzen herboristerietan edo belardendetan saltzen zela, eta bazuela oraindik enfoke gaixotasun eta ni nahi nuen pixka bat beste giza bateko enfokea eman, eta nahi nuen pixka bat ez ezpada barazki jalentzako, edo orotariko produktuak nahi nuen jarri, baina kalitatezkoa, ekologikoa. Bai arragia, bai txorizua, eta hori pixka bat txokatu zuen garai haietan, zentaz, nola? Arragia hemen? Pues bai, arragi baina ekologikoa, zenta nahazten zuen jendea garai horietan pixkat barazki gintza, vegetarianoa, barazki jalea eta ekologia. Zorionez gaur da eguna, non esaten aldugu ekologikoaren konzeptua edo
barneratu duela konsumitzaileak ez, baina zu hasi zinelikan, Panpi, behar bada 1989an ekologiko hitza esatekin, jendeak ez zuen garbi eta gainera etzen kontzientziaziorik hori handikan, ez? Ez, hasiera egia egan zailak izan ziren, poliki joan ginen, baina hala ere lehen, informazio asko eman behar izan dugu. Nire ustez hor da, adibidez, superfizia handietan jasotzen ez den informazioa, guk lan hori egin dugu, horregatik aprobetxatzen du, diferentziatzeko denda txipia eta denda handia edo hiperren diferentzia, gu hemen asesoramiento bat aholkularitza badago eta hori importantea saltzeko moduan, ez edozein gauza saltzen, baizik eta aholkulatzen, zer gobe eta zer... Esaten aldu ere, barkatu bai, iparraldean gainea, zu iparraldetik heldu zara, antzinduak zaudetela gai honetan, ez? Behar bada, urteietan, iparraldea aurreratu joan, produktu ekologikoetan, kontzeptu horretan, eta aldiz beti pixko joan gara atzerago hemendikan, ez? Bai, gaineanik, hangoa izanik, aprobetxatu dut beti funtzionatzen hango proveedore batzuekin. Eta ordeon beti gure denda ezaguna izatea, beska bat, aintzindaria zenta ekartzen nituen hemen ezagutzen ez ziren gauzak. Ni 15 joaten nintzen iparraldera, han zerbitzatzen niduten Frantziako bordeleko eta proveedoreak, eta beti gauza, hemen aurkitzen ez ziren gauzak, handik ekartzen nituen. Oraindik egonen da behar bada despistaturen bat, esaten duna ekologikoa. Baina berez, ze desberdintasun dago jaki ekologiko bat edo jaki normal baten artean? Bueno, jaki ekologikoa nola behit, zera bere ekoizpenean edo bere transformazioan, ingurumena respetatu den metodoak erabiltzen dira. Berez lurra errespetatuz, lurraren bizia, lurraren esentzia, beraz onkailu kimikorik erabili gabe, pestizida edo erabili gabe, eta naturaren ritmoa errespetatuz, horrean lortzen da lur emankor bat, bizi bat, eta horren ondorioz landareak indartsu dira eta kalitate hobeak dute. Indartsua izanik, izurrite gutiago dute edo badakite haiek bera nolabait borrokatzen izurreten kontra. Eta transformazioan esan dezagun ez dela erabiliko aditibo, parrasta horiek, eta metodo hobeak erabiliko dira, eta gero abeltzantzan ere, oso importantea, hor ere respetatuko dira animalen ongizateak, entizifikazioa ez da erabiliko, behiak eta hori kanpoan ibiliko dira, ardiak, eta jango dutena janaria ere ekologikoa izango da, belardietan ere abono nitratorik eta hori ez da erabiliko, eta, Eta sartzen badut batean ekia bio denda, bio hitza sartzen dugulikan, bio horrek zerra adierazten nahi du ere? Egia da, beti nahasketa bada, biologikoa, ekologikoa, ez da nahasketarik behar, da gauza, frantses estatuak aukeratu zuen biologikoa, ekologikoa bazuela frantses hizkuntzan beste konotazio hipiak, garaietan hipiak, ekolo, eta horiek ziren ekologikoak. Hipi munduan, aukeratu zuten biologikoa hori, ekoizpen hori, mota hori, adierazteko. Aldiz espainolez, biologikoa da, biologia, gorputzaren, eta ordeon aukeratu zuen ekologikoa. Eta inglesek horiek aukera zuten organik. Bena, organik, biologiko, ekologiko, behar gauza da. Ez da, desberdintasun bat izan dezakena da, biodinamiko. Biodinamiko adibidez, igual izan daiteke, abalatzen denez produktuetan edo enbasetan Demeter,
hori da ekoizpen ekologiko bat, baina askoz aurreratuagoa, erabiltzen duena Rudolf Steineren metodoa edo jakintza, astroek, ilargia, beste metodo pixka bat aurreratuagoak ekoizpen beti ere ekologikoan. Bueno, Pampi, garbi dago zuk ekoizlen beharretan zaudela, zu bitartekari lan egiten duzu ekoizle eta saltzaile artean, zure ekoizle bat hemen zorionez dendan dugu, jarraituko dugu berarekin solasean, eta gero berriz ere zurekin bukatuko dugu elkarrezketa. Mila esker. Ederki. Motz, Baiarako mutil bat topatu duen bertan, bera abeltzaina, goldarazko akorrez baldin nago, Josean izena duena. Eta Josean, aski ongi ezagutzen duzu, zuk zer den produktu ekologikoak, zergatik, zuk zorionez apostu hori egin zenuen eta aurrera da apostua, ez? Bai, egia da apostua bat izan zen eta momentu honetan ongi, hortaz bizi gara. Bai, zu konkretuki, arraultz ekologikoak ekoizten dituzu, bestetik ere hauntz gazta ekologikoan ere egiten duzu, antxumek ere saldu ekologikoan, eta momentuan hortan zabiltza, baina hasiera guztiak ez dira errezak, eta zu ere, zure historia badu bere ibilbidea ere, ez? Bai, ibilbidea badu. Gu beti baserritik biziak izan gara, etxean, herrian, abeltzaintzan, ikasia ginen, txikitatik, aitarekin, baina, gaztetan lan abilatu behar izan du genuen, eta kanpoan hasi nintzen lanean fabrika batean, eta urte desente botan dituen fabrika batean. Gero, krisia zela eta horrela, beti nuen ametsa, ez? Baserritik bizitzeko, baserrian zerbait egiteko, eta, lantokietan krisia etorri zenean, horrek bultzatu zidan, berriz bueltatzea baserrira, eta zerbait berritik hastea, eta, apustua hori izan zen. Ekologikoan baserriko finkak eta ekoizpena eta dena ekologikoan jartzea, eta geho, hasi nintzen oilategi bat egin nuen, eta hasi ginen ja ekoizten 2014an, lehenbiziko oilotaldearekin, eta gero, ardiak etxean beti baserrian ardiak genituen. Eta, ardiekin hor goldaratzen zaila da, ez? Finkak ez dira inonak eta horrela, baina pentsatu nuen, kasualitatez ezagutu nuen persona bat, hauntzaren esnea bila etorri zitzaidan, zertaz berak bere biloba ezin zuen behi esnea, edan, eta laktosa dela eta horrela, eta berak esan zidan, ez duzu nik banituen hauntza pixka batzuk, baino ez produziorako. Eta ni esan nion, nahi baduzu, nik behar baduzu, lortzen dizut esnea, berak nahi zuen bilobak intolerantzia zuela laktosari, eta ez dakiz zer, eta hauntz esnea komendatu zioten. Eta horrek eman zidan, lehenbiziko argia, ez? Eta esan, hori da beste aukera bat, eta gainera hortaz hasi nintzen begiratzen, eta hauntz esneak ze onura dituen, eta ze ona den, ez? Kaltziorako, jendearen elikarurako, eta pentsatu nuen, agian hori izan daitezke beste alternatiba bat, eta hasi nintzen hortik, eta orain ja, urte bat daramat hauntz gazta olako dendetan ekartzen, saltzera. Hori da, azkenean ere ongi egin zenuen diversifikatzea, ez? Azkenean, ongi da arraultze ekologikoak ekoizten dituzu, hauntz gazta ere, eta beti ere, badakigu sektore gora berak izaten direla, merkatu egin behar dela, eta, hortxe zabiltza, eta ez dakit, Josean, zuretzako zer suposatzen du horrelako dendak izatea, are gehiago hiri batean? Hiri batean da, referentziala dira, ez? Jendeak elikatu nahi du ongi, produktu onak nahi ditu, bere elikadurarako produktu hoberena nahi ditu, eta referentziala dira olako dendak, ez? Eta, hauen bidez gure produktuak badu ezagutza, ez? Ezagutza, eta gero horrek ekartzen dizu ari bat, ez? Eta ari hortatik ja jendeak ere ezagutzen zaitu, eta baita ere gure salmenta zuzenerako ere bai, eta gero baita ere ferieta joatzen baza ere,
jendeak esan, zure produktuak nik erosten dut olako dendetan, eta ez dakiz zer, eta gero baita ere, pues, guk ere, gure ferietan edo horrela ere, jendeak nahi du gero zure produktua segidan edo astero izan, eta orduan guk ere esaten dut, beira, olako dendetan daukazu produktua, eta bueno, da kate bat, ez? Arraultza badakigu dela, bueno, produktu bat baloratua, azkenean badakigu arraultza fruitu bat plateran asko irabazten dula, ez? Badakigu gustokoa dela, baina hauntz gazta behar bada produktu bat handikan landu behar dena, jendeak ezagutu behar duena eta baloratu behar dena, ez? Ardi gazta Euskal Herri mailan oso famatua dugu, behi gazta poliki-poliki ere indartzen ari da, baina beste alor bat izango zen hauntz gazta, ez? Eta egia da, eta hemen ardi gazta oso estimatua da, eta nik momentu horretan apustu egin nuenean, esan nuen, ni orain ardi gaztarekin sartzeko merkatuan badago asko eta ona. Eta hauz gazta, bueno, ez da hain ezaguna hemen, ez dauka olako, hauz gazta beti dago lotuta bakarrik ensaladetan olako gazta berezi bat, ensaladarekin nasteko, eta, bueno, baina, bueno, gu lortu dugu produktu bat, hauz gazta, baita ere, hola, saltzen dugu freskoan eta ensaladetan, edo horrela, edo utxik, ez, jateko, eta jendeak oso harrera ona eman dio, ez, eta gero eta gehiago esan dudan bezala hasieran, ez? Hauntz esnekiak badute bere berezitasuna eta elikadura aldetik bere onurak eta abantaiak, ez? Eta orduan jende ari da pixkanaka ezagutzen eta bueno, dena da horrela, ez? Hemen Euskal Herrian askotan hauntz gazta edo esnekiak kanpotik ekartzen dira gehienak, ez? Eta bertokatasun hori ere lantzeko, ez? Eta bertan produzitzen dena ere hori irtenbide bat emateko eta bueno, badakigu zer den baserrian bizitzea eta baserritik bizitzea eta bueno, jendeak ere badu bere apustua, ez? Alde hortatik, ez? Kontsumitzea bertako produktuak eta horrela, eta da beste produktu bat. Eta ez egite hartaldea, hauntza hartaldea handitzen ari zara, hartu duzu tamaina, nola eramaten duzu pixo bat? Gosta zait, zengatiken hasieran gogorra izan da, zengatiken hasieran kartzen dituzu hauntzak kanpotik, esnea emateko, eta horrela, orduan adaptazioa ere gostatzen da, ekologikoan ere beste zaintza modu bat dago, orduan gosta zait, bajak ere izan du ditut, eta horrela, hori dena esan behar da, baina momentu honetan daukat 60 hauntz dauzkat, Asmoa da bikoiztea, hartaldea, bikoiztea, alba da, nire tamaina hori pentsatzen dut, edo pixka gehiago. Eta hori, momentu honetan, 60 hauntzarekin, ari naiz lanean. Ez dakite, jeizteko orduan, urtean zehar piko desberdinak izaten dituzte, nola ditu duzu pixka bat? Bueno, piko nagusiena edo produzio aldetik udaberrian, noski. Udaberrian gainera, gu bizi garen tokian orain neguan daude barruan. Daude barruan, elurra dago kanpoan, janarerik ez dago kanpoan, orduan orain daude barruan, baina gero udaberrian ja kanpo ateatzen dira, ostoa jaten dute, belarra jaten dute, eta produzio nagusina hor da, udaberria eta uda partean. Eta horrela. Baina, bueno, saiatu naiz ere pixka bat, erditik pixka bat mozten produzio aldetik, ernaldu eta umatzen, batzuk baditut orain umatzen, eta nolabait produzioa banatzeko urtean zehar. Saiatzen ari naiz hortan. Eta, bueno, azkenean oilategia badakigu, oilategia ere, bere sekretu handirik ez du, baina ongi zaindu behar da, eritasunak ez dela sartu, eta oioak ere imaginatzu, arteak kanpon ibili pixka bat, barrenin. Bai, oioak dauzka, izaten da, adina desberdinetako oioak jartzen dira, ez? Igual, 3 talde, nik 3 taldekin lan egiten du, gehienak 3 taldekin egiten dugun lan, adin desberdinetakoak, eta horrela batzuk produzioa jaisten direnean besteak gora dijoaze, eta horrela, ez? Eta nolabait mantentzen duzu urtean zehar produzio berdina, eta zaindu behar dira olioa, zaintza ona behar dute, eta, batez ere gure oinarria zaintzan da elikadura. Elikadura hoberena, eta mantentzea aldik eta hoberen, ura ere kontrolatzea, uraren azidifikazioak ere asko ikustekoa du, eta zaintza hori ongi eman izkio, olioak ongi joaten dira, eta produzio aldetik,
hori. Bueno, badira gora berak ere, ez? Adibidez orain hotza handia dago eta bueno, nabaritzen da, ez? Beraiek ere azkenean animalia dira eta sensiblea dira. Eta lan aldetikan zuzuroni modlatzen zara edo eskugeigo behar die tarteka? Bai, pues, etxean lan egiten dugu, bai Andreak eta bai bere alaba txikienak, eta, bueno, elkarrekin ere badugu ez alaba txikiena, bera alduena ere, denak eskua bota behar dute lanean, noski. Familiko ustiategi badela garbi da, ez? Familia hartan eramaten duzu eta, bueno, oso interesgarria egiten duzun lana, eta, bueno, esaten dizut, nozbait hurbilduko garela zure ikuilura eta oiategira, eta haningo dugu reportaien bat ere. Hoi da, bizita guiatuak egiten ditut, noiz behinka, talde bati bestei, pixkat bizitatzeko nola egiten dugun lana, eta jendeak ere gustokoa du konsumitzen duena ezagutzea zuzenean, ez? Eta hori ere nahi dugu pixkanaka eskaini, ez? Jendeak nahi badu gurera etorri eta zuzenean ikusi eta produktua ezagutzu bertatik, pues, baita ere. Ikusten duzu, azkenean konsumitzaileak horrelako dendatan saltzen diren produktuak, Josean bezalako baserritarrei edo abeltzainei esker da, beraiek sentimendu guztiarekin, ilusio guztiarekin egiten dute lana, azkenean kalitatezko produktu bat lortzeko. Eskerrik asko Josean eta jarraitzen dugu hemengo bisitatxoan. Mila esker. Vale, mila esker zuei. Bueno, Pampi, ikusi du Josean abeltzaina, aski mutil jatorra, langilea, maite du egiten duen hori, eta garrantzitsua da, ez? Azkenean beraiek ekoizten dute bere ilusio osoarekin produktuak, hemen konsumitzaien gana iristeko, eta konsumitzaileak dastatzeko, eta osasungarriak izateko, baina ezakit, ze perfileko jendea izaten da konsumitzailea? Orotarik pentsatuko genuke, produktu ekologikoa pixka bat garestixoagoa denez, zera beratz edo hobeki bizitzen direnak direla, baina ez, uste dut, azken finean dela bizi aukera bat, eta beraz, errenta urria dutenak ere, nola aukeratuz, biztan da, ez dena ekologikoa erosiz, baina aukeratuz, azken finean, zerealak, lekariak eta barazki pixka bat ekologikoa, elikagaien ehuneko 70, largoi egiten duzu, eta ez inbertsio askoz handioarekin. Ja, sartzen bazara, galieteria produktu prozesatuagoa, bai, garestitzen da, bena bestenaz ez da baitez bada aberatzamea. Hori beraz errentaren arabera. Gero, ikusiko ditugu, gazteagoak, mena hala ere adinekoak ere, gazteagoak, batez ere ume txikiendako, zaintzen dute asko umearen purea edo papillak eta gero kulturaren pixkat kultura dutenak ere, hori bai, ikasi dutenak, kasu kontuz egiten dutenak, zer daukan beste produkzio mota eta zer hauek ekologikoak zer ez daukan, hori bai, informatzen dena eta hori ere badago diferentzia. Bena hala ere, jendea etortzen da adibidez arroltzen bila. Eta amonak eta heldu dira, hauek dira lehen jaten genituenak, eta hortik hasten da, orain arrotzeak eta bihar ez dakit patatak edo. Ikusten du jendea badabile momentu oro, dendan sartu ateri, ikusten du hemen konsumitzaile batzuk, erosle batzuk badabilela, eta beraiekin solastuko gara pixo bat, ea zer dioten. Ados. Badakizue azkenean produktu ekologikoak goizten dire, konsumitzaileok jateko, eta nire alboan hemen badut ama eta seme bat,
Saki eta Asier, Berriozarkoak beraiek. Eta bueno, ez dakit zer suposatzen duzuentzat denda bat izatea produktu ekologikoa saltzen dituztenak. Guretzat abantaila bat da hemen herrian bertan izatea alako denda bat, alako produktuekin, zeren ez gara joan behar beste non baitera, eta hemen badugu ziurtatuta produktu kalitate edunak eta osasungarriak batez ere gure familiaren dako. Hori da, ez azkenean, gaur egungo bizian agudu bizi gara, presaka, eta garbi da, ez, agotik jaten dugun hori, basaten dute, eta hala da, eragina badula osasunean, ez? Bai. Gero beti ere leku guztietan halako produktu prefabrikatuak oso kaltegarriak direla, eta hemen baduzu aukera gauza gozoak ere erosteko, aurrendako ere, eta ziurtasun horrekin, ez? Imaginatzen dut, dana prozesu bat izaten dela, ez? Azkenean ez zara pasatzen batean deustikan dana ekologikoan jatea, ez? Joten zara, ezagit, ibilbide bat, ez? Poliki produktuak ezagutzen. Hasieran etortzen zara batez ere frutak erosteko, produktu freskoa, ez? Eta gero, hasten zara pixka bat pikatzen hemendik eta handik, eta azkenean, haragia, fruta, gaietak eta denetarik. Ezagit, gero zuk ere lagun artean edo, gustu duzu jende ere kontzientziatzen ari dela eta sartzen ari dela ekologiko munduan. Gero eta gehiago, nik uste dut ere gaur egun dauden hainbeste intolerantziak eta gauzak direla eta askotan etortzen dira leku honetara, hurbiltzen dira produktu bat erosteko, glutenik gabekoa edo, eta azkenean ja sartzen zara ere mundu honetan, ez? Orain dela, ezagit, 15-20 urte, suposatzen dut, horrelako denda batera etorri, eta lau gauza ez, baina gauza asko ez zirela izanen. Gaur egunean izugarria da, ez, hemen sartzen zara, eta esatezu, baina bada denetarik, ez, gaur egunean merkatuan badaukera denetarik, ez? Ona etorri alzara gaur egun, eta ja erosketa guztiak hemen egin, ez? Bai amarretakoak, gaztak, jogurrak, egoxokiak ere, pizka bat denetarik, ez? Hemen, baduzu aukera, zure erosketa guztiak bertan egiteko. Iruña edo Berriozar gure kasuan, pixko Nafarroa erdian hor dugu, populazio aldetikan populazio gehiena bertan kokatzen da, baina zorionez, Joxeanekin ikusi dugun bezala, goldaratzeko adibidez ahuntz gazta, eskuragarri dugu hemen, eta Panpik esperientzia handia du, ezagutzen du jendea, eta badaki produktu honak bertaratzen, ez, eskuragarriak izaten hemen bertan. Hori ere importantea da gaur, kilometro zeroarena, ez? Zan nahi dute, hemen aurkitu alduzu agian Madalenako barazkiak, hori ez, goldaratzekoak, baita Lizarraldeko beste produktuak ere, ogia ere, dena hemengoa, ez? Eta horrek ere, ekonomiarako oso onuragarria da, ez? Guk adin bat dugunak ja, gu ez ginen sortu ekologiko txiponekin, ondotik bian gara poliki aldatzen, baina Asierren kasuan ez, Asier ja jaio zen era digitala esaten den bezala, era ekologikoan ere, ez? Eta zure Asier zer esaten duzu, gustatzen zaizkizu produktu ekologikoak? Bai. Zenbat urte dituzu? 9. 9 urte. Eta, produktu horietan zer da gehien gustatzen zaizuna? Txutxeak. Guazen txutxeak gustera Ja, kontent zaudeia zure txutxekin, eta ikusten dugu gure Gibelkaldean bakarkan produktu ekologikoak edo biologikoak ez direla bakarrik jateko, baizik eta azkenean guk produktu desberdinak ere ematen ditu gure larruan edo gure gorputzan, eta gaur egunen ere aukera zabala da horre, ez? Bai, hauek, gu beti hauek txikiak zirenetik, beti erabili dugu alako kremak eta alako gauzak batez ere hori aipatzen duguna, ez? Beste kremak auskalo zer duten eta hauek badakizu oso onak direla. Eta orokorrean jaio berrien gorputzean eta ipurdian eta alakoak erabili izan ditugu beti. Eta baita guretzat ere eta kakao, hemen pixka bat. Askotan hori gertatzen da, ez? Askotan, produktuak, ematen ditugun produktuak ez dakigu kimikoki nola diren einak, eta aldiz, badakigu ere ematen duguna gorputzan, osasungarria dela, eta oso ona. Asier eta Matxo, zen zaituztegu erosketak egiten, eta, ja guk ere jarraitu behar du Panpikin solasten, ondo ibili eta beste bat arte, eskerrik asko. Venga, zuei. Agur! Panpi, konsumitzaileak kontent dire, aukera ona da beraientzat, etxetik hurbil, eskure izatea horrelako produktuak, eta produktu azkarki,
dendaren barruan, produktu freskoak gure atzekaldean, eta ezakit ekoizleak edo produktuak, nungo produktuak saiatzen zara ekartzen? Bueno, gu saiatzen gara albezain bat zuzenki lan egitea, bertako Nafarroko produktoroekin edo ingurukoak, Euskal Gipuzkoakoak, Bizkaiakoak, Riojakoak, mera beti ere hurbilenak, hori da ala ere gure lehentasuna. Eta aldezain bat ere zuzenki intermediarioak kenduz, eta gero, aurkitzen ez direnak, Estatu Espainolean, eusten ditugu, gauza gutxi kanpoan, baina batzutan, orain jendeak nahi duela laranjak urte osoan eta hori, batzutan bai, gertatuko da kanpotik etortzea. Eta jendeak imaginatzen dut askotan erosten duelean, ze usai, ze kolore, ze zapore, nungoa dira galdetzen du gaina, nahi du jakin nungoa diren produktuak, ez? Bai, gainera guk etiketatzen dugu beti prezioen ondoan, nunti datorre zera produktua, Valentziatik edo Kataluniatik, eta hori da nolabait gure transparentzia, jendeak eskertzen du gardentasun hori jakitea, nondik nu da, zenta igual beste lekuetan auskalo nondik heldu den. Gauza batzutan merkeak, baina ez dakigu nondik heldu diren gauza. Garbi dago azkenean, jendeak apostu egiten du, ongi jatearena, jana osasuntxo izatea, jana ekologikoarekin, eta pixka bat azkenean dana esaten du osasunari begira, ez? Badaki guztiok gaur egunean agotik sartzen duguna, segun zeiana den, askotan ozen gauza izaten aldula, eta argi dagoena hori da, ez? Dela pixka bat zaindu behar garela eta osasuntxu bizi, ez? Bai, azken finean osasunak agintzen du, batzutan beranduegi, esan genezakez, eta askotan etortzen dira, hurbiltzen dira ekologikoare gana arazo bat, sortzen denean, edo hola, baina hori da, ne uste inbertsio bat da, osasunaren aldeko inbertsio bat, eta importantea da. Zenta beste ekoitzpen motetan, pestizida, ondar kimiko asko dago, eta diferentzia handia da, kalitate diferentzia handia da. Horrela, Xepampi, ia instantin, 20 urteko esperientzia izanen duzu, produktu ekologikoekin lanean, eta, zu azkenean eskerrak eman beharko duzu, bai alde batetik ekoizle ekologikori, eta beste alde batetik konsumitzaile ekologikori, ez? Zu azkenean bien esker zaude hemen, eta, egia esan gizartean zerbitzu bat ematen duzu ez dela gutxi, eta baloratu behar dela ere. Bai, zerbitzua nik, gainera haserretzen naiz esaten dutenean lagun batzu, eta negozioa, ze negozio duzun, eta ez, nik ez dut negozio horik, hemen zerbitzu bat betetzen dut, ezagutzera emanez gure inguruan ekoizten duten produktu ekologikoak ekoizten dituzten laborariak, eta bezeroaren artean. Osongi, gure partetik eskerrak eman, zuri, eta parte hartu duten guztiei, azkenean gure helburu hori da, gu askotan baserritan ikuiluetan ibiltzen gara, baina hango produktuak edo konsumitzaileri iritsi bartzaie, zuen kasuan ere funtzio hori egiten duzue, produktu batzuk baserritatik onatekarri, eta hemendik konsumitzaileen eskuetara aliketa denbora gutxien edo errezten pixka bat bide hori. Sortea baduzu eia bain arte, jarrai dezazutela sorte horrekin, eta azkenean konsumitzaileak baleatu dezala eskura duen aukera. Mila esker eta beste bat arte. Zuei, iraun dezala.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, ikusten duzue, jendea ibiltzen da, produktu ekologikoak erosi nahi ditu, konsumitu nahi ditu, eta gure helburua hori izan du da, ekologikoaren inguruan, ezagupen gehiago ematea, eta besterik gabe, eskerrek emanez zuen arretagatik, agurtzen gara, datorren saio arte. Ongi segi.